Danak arala euskaldunek eta danak itxen dule atletik goren itxitzeko kanpuen dana emon eta beti gauzela alkarrega ez da ez dule amore ematen inoiz bez. Nirentzat euskalduna izatea harrotasun handia da, ez? Eta bueno, uste dut dela sentimendu bat bezala, ez? Osea, oso harro nago. Harrotasun handiz, ez? Eramaten dut hori nire bizitzan, azkenean harro nago hemengoa izateaz, ez? Euskalduna izateaz eta bueno, saiatzen naiz ere jendeari hori transmititzen eta bueno, oso harro. Oso berezize da. Eskanine euskalduntanok dakun sentimientu oso handize da. Geure lurrek aitxik, geure jenti gaitxik eta bueno, niretzako suerte bat da euskaldun esati. Gure izara barruen dagoela aurrera zutie beti, alboko hori lagunduti, da uste dut horik atletiken jokera izetan ikusten gala. Edo bueno, gure jendearekin egotea gustatzen zaigula, gure familiarekin, gure lagunekin, bueno, leialtasun ere hori daukagula, ez? Atletikek daukan bezala. Tradizio ugariko toki bat, ez? Euskaldun tradizioak adibidez, janari oso ona baita ere bai dago, eta bueno, uste dut jende oso buru gogorra garela ere bai. Jendearekiko duen lotura, ez? Eta daukan konpromesua, ez? Batez ere bueno, bertakoak garenekin mantentzen duen harremana, lotura, gertutasun hori, ez? Eta hori ere nire bizitzan ere islatu daiteke, ez? Gurie dana gaitxik dana emoten dule, dana gazguzela aurrera beti eta gurieri etxagule itxitzen inoiz beze atxien. Esan duan bezala filosofia, ez? Azkenean talde ezberdina egiten du daukagun filosofia, zailtasun ugarikoa eta bueno, horregatik hain harro gaude gure filosofiaz eta hainbeste urte egon gara hemen taldearekin.